Goizean, Euskaltel Euskadik Espainiako itzuliko talde aurkeztu du. 12 txirrindulari aurre aukeratu dituzte. Angulo, Azparren, Azurmendi, Bizkarra, Bou, Kanal, Cuadrado, Martin, Iribar, Iturria, Juaristi eta Mate. 2022ko Espainiako itzulia berezia izango da Euskaltel Euskadirentzat. Izan ere, hiru etapa etxean lehiatuko dituzte eta Euskaltelek babesle moduan 25 urte beteko ditu. Zentzua ematen diola, ez, proiektuari, ikusten nola azten doazen gazte guztia, nola aurrera joaten da proiektua. Joan zan urtean oso pozik gelditu ginen egindako itzuliarekin, Espainiako itzuliarekin, eta nik uste aurten idea horrekin joan barko gehala, ez, presentzia izaten karreran, eta alba da etaparen batean muturra erakusten, hori izango da gure nahia.